Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Aspaldi hasi ginen, urtarria hasieran nola hasi ginen, lehenengo gai aukeratu eta mozorra pixat antolatuta hola, eta urtarriak 3 aldea hasi ginen ensaio egiten, larumatero eta igandero, Sakramentinotan. Goiz-goizetik aztegea, goizen Sakramentinotan gatzea 8 aldea, umeria 9 aldea ja etortzen hasteia. Eta bueno, ikustuten bezala lehenengo arpegia pintatu, behin mozorra prestatu, argazkikatea, bakoitza mailaka, eta gero hona etorri, eta hemen San Francisco ibitokin goitzen dantzain eta behiekin pixkate hon. Eta behiek zaindu, eta bueno, eta gero atxalen zezenetan jungo gara, behiekin batea, atxalen beste dantza datu gingo itegu hemen egai, eta jazta. Eta gero bakoitza bere bidetik. Datzea 500 pertsona, más o menos, eta bueno, hasieran pentsatu genuen atatzea gru, ni janen favorito, baina azkenen atzera eman genuen, eta gara tribu afrikana. Eta Afrikako tribu batei buruz, eta azkenen ideiak banatzen junginan bakoitzak zein zelanin, eta orduan horrekin ideia general bat iritsi ginen, eta bain hemen gaude. Nola erabakitzen da mozor hori? Nola zen da erabakitze prozesu hori? Gu junginan asteburu bat pasatzea monitore guzti kontaz hitzeiteko barriara. Barrian hasi ginen ideiak banatzen ze atean genuen zerrez, eta gero ideia horietatik botaketai buruz, zeintzuk ez, zeintzuk bai, eta hola azkenen iritsi ginen honeta. Goengoz gaizki, euritan goaz, baina bueno, gogo asko kindantza hasteko eta arratsaldeako euria gelditzen, izate dutela, ondo pasatzeko, gero astelena pixkat emozio emateko, ondo pasatzeko sobretodo. Ondo 40 inguru urtero antzeko biltzea. Adin guztitako, txikitatik, 5 urtetatik, jendea igual 60 urte eta horako zerbait, utxora bera bai. Nola moldatzen zatea donak koordinatzeko, prestatzeko? Ensai askokin eta jendea formali biltzea ordu, erresago aitaia gauzak. Hau normalen beti saiatzea historio bat edola aukeratzen, zentzu pixka gehiago emateko, eta hoxe aurten Peter Panetaz ateratzea erabaki genuen, eta hola. Nola erabakitzen da, mozorroa? Gauza asko kibaia kontunez, alde batetik nahi izate dau bixia izatea, historio bat izatea atzetikan dantzan eragina izateko, eta gero baita ere prezioa, ez ema jende gauden, gauza desberdinak. Nintzen nabaritze urtetik urtea, gero ez da jende behio animatzeala eta gure pozik horrekin. Lan asko ematen du hau edena koordinatzea, antolatzea? Lan emate begia, azaro ingurun aztega bilerak iten, pentsatzen zertaz mozorrotu, gero abendun jan saiokin eta lana da egia esan, baina gero naiz eta guraldi txarren, ikusten konpentsatzeula. Eguna ondo dijoa, baina eguraldia da gehiena zapuzte eguna, baina azken behatzerritan juntatu dira, erabaki aurreagoa zela, eta begirale iluseite zigun, eta batez ere humoire kriston iluseitegu kalea atatzea eta denei erakustea gantza, baina alde honen gode, guztiko galdeun guztia eta gero lehortuko gara, baina oso ondo, por ahora oso ondo dijoa dena. Goazigea, urtarriak idun prestatzen, baina hoi baino lehenago, jantzia aukeratuko genuen urrian alde, pero beti bezala atelak aukeratuta biena, baina gero ensaiok urtarriak idun hasi ginen. Batzui gehiago kostatzen zaie, beste gutxigo, baina nik uste, hainbeste nola ensaio pia atiteiteu, harrapatzu pixkanaka.
merezi du eta batzutan gelditu izan da, baina aurten bitxatu du aurrera jarraitzea, gogokin ikuste ginalako. Gustatzen zaigulako umekin pasatzea eta hola eta ja esperientziagatik eta pixka laguntzeagatik antaldea. Lan asko ite du urten zehar, baina gehien bat gabonak ondoren astegea lanen eta hola, eta dantza, traje, musika dena prestatu behar da. Igual listak itea umei kontrolatzeko eta hola, zenbat ume izango jan eta hola hori izaien nahi. 55 ume juntatu gara urten, eta 7-8 urtetatik limite gabe. Tarte hau Tolosa Motorrek babestu du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.